eta ongietorriak saio berri batera gaur urriak 24, osteguna, bi elkarrizketa berriekin gatoz. Gaurkoan, Amaia eta Joritzekin egongo gara. Duela 10 urte, Elizondoko lanbide eskola berria sortzeko lehen urratsak egin ziren, eta oraindik gaur egun eraiki gabe dago, eta hau behingoz eraikitzeko eskatzen ari dira, eta horren inguruan hitz egitera datoz. Eta beste alde batetik itsaso bakedanorekin egongo gara, Nafarroako IESaren aurkako batzordetik datorrena. Urriaren 20an, GIF probaren nazioarteko eguna ospatu zen eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina, hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1929an, 29ko kraka hasi zen, eta ondorioz depresio handia. Urte batzuk geroago, 1970an, Salvador Allende izendatu zuten Txileko presidente, ezkerreko alderdien koalizioak hauteskundeak irabazi ostean. Egun berean, baina 1975an, Islandiako emakumeek greba egin eta herrialdea gerarazi zuten. Eta bukatzeko 2002an, EHEko 3 kide mahaira kateatu ziren Osakidetzako azterketan, euskara soilik meritu gisa kalifikatzen zutelako. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean, labea bakarrizketa probalekua bertso saioa egongo da Labagunean, Iruñean. Labea izanen da urriaren 24an, arratsaldeko 7etan, Laban ohi bezala. Daniel Pascual, Asier Galarza, Aiora Esperantza eta Michel Martínez dira oraingoan bakarrizketan arituko direnak. Txisteak probatuko dira, agian baten bat errepikatua egongo da ere, baina gehienak berriak izango dira. Ostiralean, alde batetik, Katakrakeko irakurle taldeak detaile xume bat liburua izango du aztergai. 1948ko Arabiar-Israeldar gerran zehar 700.000 palestinar baino gehiago izan ziren beren etxetik egotziak. Zenbat hamarkada geroago, 21. mendearen hasieran, emakume palestinar batek gertakari horri buruz artikulu batekin egin du topo. Eta arekin lotutako detaile xume batekin obsesionaturik bidaia arriskutsu bati helduko dio lurralde okupatuetan zehar, egiaren bila. Bidaia arriskutsu bati helduko dio lurralde okupatuetan zehar, egiaren bila. Irakurle taldean, Adania Sibili idazlearen detaile xume bat aztertuko dute, arratsaldeko 7etan Katakraken. Beste alde batetik, emakume baten borroka eta metamorfosia izeneko antzerkia egongo da ikusgai Altsasuko Lortia kulturetxean. Eneko Sagardoi protagonista duen antzezlanean seme baten eta haren amaren arteko elkarrizketa entzuten dugu. Euren arteko harremana sendatzea eta hainbat gauza aitortzea helburu du obrak, eta Eduard Louisen eleberriaren egokitzapena da. Arratsaldeko 7:00 abiatuko da emanaldia. Sarrerak 8 euroan eskuratu daitezke. Gainera, Untaz eta Hartaz kontzertua egongo da Nafarroako antzerki eskolan. Untaz eta Hartaz musika emanaldia Joseba Sarrionendia eta Ruper Ordorikaren eskutik. Emanaldi berezia egingo dute biek Nafarroako antzerki eskolan, karrikirik antolatuta. Arratsaldeko 7:00 hasiko da emanaldia eta sarrerak 15 euroan eros daitezke. Azkenik, Dudem izeneko gastro showa egongo da geltokin. Einaut Zubizarreta biolontxelista gazteak munduko txoko ezberdinetako musika tradizionaletan jarri du fokua. Musika eta dantza ikuskizun honetan moruren bidaia kontatzen da. Zerk eraman zuen moru bere sorterria utzi eta bizi berri baten bila joatera? Gaueko 9:00 izango da. Kontsultatu menua eta izena eman. Larunbatean, batetik Ene Kantak bisonte mastodontearen bila ikuskizuna egingo da Atarrabiako kulturetxean. Suaren inguruan lo ondoren jeiki dira. Taldea prest dago Eizara joateko. Oraingoan bai, oraingoan harrapatuko dute bisontea. Isiltasuna nagusi taldean doaz. Denak erne bisonteari so.
Prest daude, geziak bizkarretik hartu, harrapatu ote dute bisonte mastodontea? Harrapatuko ote dute bisonte mastodontea? Hala bisonte mastodonteak harrapatuko ditu 5 lagunak. Arratsaldeko 4:00 izango da lehenengo emanaldia, eta bigarrena 6:00. Sarrerak 8 euroan eskuratu daitezke. Bestetik, Sandurzelaiko Zibiboxean Obidio Bidaiaria izeneko txontxongilo eta musika emanaldia egongo da. Obidiok olerkari eta bidaiari nekaezinak inongo lurraldera joan nahi du, eta horretarako goizeko 7:00etako espresoa hartu behar du. Trentzainak ordea ezin du ulertu zergatik inork sentitzen duen mundua ezagutzeko bulkada hori, eta Obidiori tren horretan igotzea eragotzi nahiko dio. Obidioren errespetuak eta ulerkuntzak eraginik adiskide berri bat eginen du. Ikuskizun divertigarri eta zirraragarria, aktoreen lana, txontxongilo antzerkia eta zuzeneko musika uztartuz. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Itoizko ura erriberara eramango duten obrak bultzatzeko funtsezko urratsa. Kanalaren bigarren faserako ingurumen inpaktuaren adierazpena onartu du Madrilek. 250 milioiko inbertsioa aurre ikusten da eta lurperatutako 2 hodiak 2029rako bukatuta egotea. Azterlan ekonomikoak hektareako 428 euroko tarifa planteatzen du ureztatzailearentzat. Argazki nagusian, Fernando Rey itzultzaile eta irakasle nafarra Sarasate Pal selekuan jarritako postuetako batean editargi sariarekin erretratatua. Titularrean 2 hizkuntzen arteko zubia. Fernando Rey itzultzaile nafarra Sarasateko azokan saritua. Hori koloreko berrietan alde batetik xota hasi eginda. Osasuna futsal femeninoa Osasuna Magnarekin batera. Bestetik sadarren tximiren aurkako oihuak salatu ditu ligak. Jarraian Lekarozko Kortariko Gasna Gaztendegia Urrea. Ondoren Aires del Soto Taberna Euskal Herriko bigarren pintxorik onena. Ondoan 1200 pertsona eta 87 enpresa baino gehiago nupeko enplegu azokan. Eskuineko berrietan batetik Nafarroa estatuko bizi kalitate handieneko erkidegoa da. Bestetik, Abalos ikertzeko eskatu dio Gorenari Koldo kasuaren epaileak. Jarraian, Foru Gobernuak alokairuaren prezioak kontrolatzeko legea babestu du. Ondoren, 24 milioiko laguntza berriak Nafarroan industria sektorearentzat. Bukatzeko 40 adingabe salatuak izan dira aurten indarkeria matxistagatik. Diario de Navarraren titular nagusian, Itoizko ura erriberara eramateko obrak dagoeneko lizitatu daitezke, hainbat urteetako atzerapenaren ondoren. Ingurumen inpaktuaren adierazpena onartzeak prozesua azkartzen du. Argazki nagusian, Txaro Mateo Perez eta Alex Duro Cazorla indusketaren 2 zuzendariak aurkitutako mosaikoak erakusten dituzte. Titularrean, erromatarren iragana azkoienen. Aurkitu diren 2 mosaikoren arabera luxuzko salmentak egon daitezke arletan. Eskuineko berrietan alde batetik Nafarroan babes ofizialeko etxebizitza berriak ezin dira libre gisa saldu. Beste alde batetik, amiantoagatik Iruñerriko mankomunitatea zigortu dute. Jarraian, 60 urte Larrauko tragedia gertatu zenetik. Goiko berrietan, alde batetik Tuterako UNEDek enplegagarritasunaren 86% du. Beste alde batetik, omenaldi bat edizioaren azoka irekitzeko. Amaitzeko Osasuna Magna 27 denboraldi elitean. Gararen titular nagusian, Iberdrolak mozkin errekorra lortu du polemika fiskal batean. Imanol Pradales lehendakariak eta Josu Jon Imazek bankuen eta energiaren tasaren aurka egin eta biharamunean egin dute iragarpena. Imanol Pradales lehendakariak eta Josu Jon Maizek bankuen eta energiaren tasaren aurka egin eta biharamunean egin dute iragarpena. Argazki nagusian Giselle Pellicout dugu. Honen hitzetan, nik ere senar aparta neukan. Giselle Pellicoutek bere testigantza eman zuen atzo Avignongo auzitegian, drogatzen zuen senarraren eta bortxatu zuten 50 gizonen aurkako epaiketan. Ez dakit gertatuko zaidan guztia ulertzeko aukera emango didan bizitzak, esan zuen, atxikituta sentitzen dela adierazi eta gero. Lotxarik izan beharrez dudala ikasi dut, ezin diot ezer aurpegiratu neure buruari.
Erdiko berrian, Otxandianok merkatuaren arauak aldatzea eskatu du. Eskuineko berrietan, alde batetik Donostiako udalak afari solidarioak debekatu ditu. Beste alde batetik, Laurent Perpignaren erreportaia dugu. Libanoko palestinarrek beste erbeste bat dute. Bukatzeko artefaktua atala dugu, honetan Miren Odriozolaren hitzak ditugu. Gu ikastera eta altzen guztian laguntzera joan ginen. Berriaren titular nagusian beste epai bat. Neurriz kanpokotzat jo dituzte kabiaren euskararen euskakizunak. Gipuzkoako Aldundiaren organismoak 54 zaintzaile egonkortzeko egin zuen deialdia baliogabetu dute. Bi langilek jo zuten auzitara eta arrazoia eman die Donostiako epaitegi bateko epaileak. Argazki nagusian, Giselle Pelicot atzo Frantziako Avignon hiriko zigor auzitegian. Titularrean, gizartea aldatzeko auzi bat. Ez dugu guk lotxatu behar, haiek baizik, adierazi du Giselle Pelicotek ura bortxatu zuten gizonen aurkako epaiketan. Beheko argazkian, Enekoitz Telleria berriako kazetaria dugu. Titularrean, Enekoitz Telleriak irabazi du Kaf Eluiar kazetaritza saria. Honen eskuineko berrietan, batean kaleko afari solidarioak debekatu ditu Donostiako udalak. Bestean, epaimahaiak erruduntzat jodu aintzane Pujararen hilketako bi akusatuak. Goiko berrian, Luzien Etxezarreta dugu. Honen hitzetan, iparraldeko berezitasuna horren alde ari izan gara. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian Nafarroako ubidearen bigarren fasearen ingurumen inpaktuaren adierazpena onartu dute. Espainiako gobernuko ingurumen ministerioaren onespenak obren lizitazioa egiteari ateak zabaltzen dizkio. Eskuineko berrietan, Goikoan Nafarroako edizioaren azoka igandera arte zabalik Iruñeko Sarasate pasalekuan. Orotara 24 jarduera, topaketa eta hitzaldi eginen dituzte, eta aurrentzako 4 tailer. Behekoan, Zirriborro literatur tailerra urriaren 31tik azaroaren bira eginen da Donesteben. Gaztei zuzendutako idazketa tailerraren bigarren ediziorako izen ematea oraindik zabalik dago. Kaixo, lehen aipatugun bezala orain Amaia eta Joritzekin gaude. Kaixo, bikote, zer moduz? Kaixo, egunon. Egunon. Bueno, Elizondo lanbide eskola berri baten eskean zaudete edo zabiltzate ez, eta 10 urte dira ja lehenengo urratsak eman zenituztenetik, eta nola izan da prozesu hau? Bai, hasia intzinetik ere argitu nahiko genuke, gu Elizondo lanbide eskolako irakasleak garela, baina gaur hemen etorri garela pixka bat eskualdeko lanbide heziketaren ordezkari gisa. Ze izan ere eskualdeko lanbide eskola bakarra ez da Elizondokoa, beran Tokiona Institutuan ere badire lanbide heziketa zikloak. Eta orain nahi baduzu bai zure galderari erantzuten hasiko nintzateke. Prozesuaren hasiera galdetu didazu pixka bat, ez? Bai, hori da. Bai, eskualdean lanbide heziketak badu bere historia edo urteak, 1976 urtetik eskualdean lanbide heziketako ikasketa egon izan dira. Bai Elizondon, baina baita beran ere, eta garai batean Leitzan eta beste eskola batzuetan ere bazen lanbide heziketako eskaintza, baita Oronozen bertan ere. Beraz, historikoki bai izan du garrantzia eskualdean lanbide heziketak sakabanatuta edo barreiatuta egon da eskola desberdinetan, bai? Eta, ikusi zen, ja duela urte haunitz, duela hamarkada bat, beharra hezkuntza eskaintza zabaltzekoa, eta baita ere azpiegitura berriak, eguneratuak, eta eskaintza guztia bateratuko zutenak izateko. Eta hainbat gertakari ere gertatu dira, ez? Teilatu bat erori zen... Bai,
erran daiteke prozesua edo hausnarketa bat edo ja hasia zegon, 2012az geroztik edo, lanbide eskolak Elizondokoa garai batean Lekarozko institutuarekin zentro bakarra zen, banaketa egin zen ikastetxe integratu politeknikoaren izendapena hartzeko, hori eskatzen du lanbide heziketako eskola izateak, eta ikusten zen argi eta garbi eraikin berri baten beharra, eta hortan 2014ko ekainaren 30ean Elizondoko lanbide eskolako teilatua erori zen. Eta, hori alde batetik desastrea da, baina bestetik lagundu zuen agerian uzteko geneuzkan azpiegituren egoera. Azpiegitura zaharkituak eta berrikuntza bat edo behar zutenak geneuzkala. Bai, nolabait kasu puntual horrek nik uste balio izan zula alarma pizteko, bai gobernuan eta hezkuntza komunitatean, eta horren ondoren pixka bat prozesu hau azeleratu edo pixka bat nolabait garrantzia ematen hasi zitzaien, eta hurrengo urteetan nolabait ja forma eman zitzaion, baina bai izan zen gertaera bat, nolabait bere eragina izan zuna gure eskola. Eta modu batean, honen ondoren ere eskola berri honen proiektua gauzatu zen, ezta? Bai, Joritzek azaldu duen bezala, teilatu erorketa batek alarma edo pizten du, eta horreko jartzuna izan zuen eskualdetik haratago ere. 2014an hau gertatu bat zen, 2015ko urtarrilean edo Parlamentuko Hezkuntza Komisioak eskualdea bisitatu zuen, Elizondoko eskola bera, hortik gobernuari eskaera egin zitzaion eskualde honetan lanbide heziketa eraikin baten berria egiteko, eta hortik hasi zen serioski planteatzen, onartu zen proiektua aho batez eskualdean ere hori garrantzitsua da eta azpimarratzekoa adostasuna lortu zen hemengo zentroen artean eta gizartean erakundeetan onarpena erabatekoa izan zuen. Eta azkenik 2017ko plan estrategikoa aurkeztu zenean, hemen Bertizen izan zen gainera aurkezpen hori, lanbide heziketa eraikinaren proiektua eta bertan sartua zen dagoeneko. Eta nik uste hori, Amaiak esan duna, aipatzekoa dela, behin teilatua erori eta prozesua pixkat martxan hasi zanean, eskualde mailan egintzan lanketa, ezta? Hezkuntza komunitatekoak elkartu ziren gainontzeko interesdunekin ere, eta aho batez eta adostasun guztiarekin proiektu aurrera eramatea erabaki izan. Orduan, Nafar gobernutikan ere nolabait harritu egin ziren adostasun horrekin, eta pixka bat hori izan zen proiektua ere gero gobernuan aurrera eramatearen arrazoia. Erabateko adostasuna sortu zela lanketa handio baten ondoren bailaran eta eskualdean. Eta proiektua sortu zen, erabateko adostasuna egon zen, baina gero ez zen aurrera eraman, zergatik? Momentuz egia, ez da aurrera eraman eta urte luzatzen ari da. Hor 2017an aurkeztu zen plan estrategikoa, aurrerago 2019an gobernu aldaketa bat ere egon zen, Nafar gobernuan, eta luze joan da, pixka bat horra aipatzen zen, eraikin berriak kokatuko litzateken orubea edo lursailaren eskuratzea. Kontua da, 2023 arte ez dela proiekturik egon,
2023an bai, ja Jimenok aurkeztu zuen proiektua, eta 2023ko abendurako proiektu horren obra lizitatzeko onarpena edo baimena eman zen. Hori da, baita ere nik uste aipatu, Geroa Bairen gobernuan pixka bat nolabait forma hartu zuela proiektu honek, 2019 urtean PSN koalizioan sartu zela gobernuan, eta beraiek, arrazoi bategatik edo bestegatik, frenatu dutela proiektua. Gero tartean ere, pandemiaren egoera ere badugu, guk irakasle bezala ere uste genuen proiektua bere horretan bere bidea egingo zuela, zeren adostasun guztizko bat zeon, gobernuan ere proiektua aurrera atera zen, orduan guk ere autokritika egin izan dugu, nolabait beraien esku utzi dugula hau egikaritzia, baina ikusi dugu aitzaki bat eta beste, PSN-ren lehen gobernu horretan guztiz frenatu zela, Amaiak aipatu duen urrengo gobernurako hauteskunde kanpaina horretan Bertizen amentxe aurkeztu zuten proiektua, hori izan zen legegintza horretan egin zuten nolabait gauza bakarra, eta orain aurkitzen gara beraien bigarren legegintzaldian, eta lehengo urtean proiektua lizitatu ostean enpresa inork ez zuen hartu, eta orain jakin berri izan dugu, berriz ere proiektua berrikusi nahi dutela, hezkuntza eskaintza barne, orduan nolabait gobernu aldaketarekin sentitu dugu frenatu izan dela, eta kontzienteki hau da, bai. Eta ez dakizue atzerapen honen arrazoiak? Ez dituzu inoiz jakin? Dirudienez, jakin dugunez, proiektua bera, obra lizitatzeko nahiko baldintza zorrotzetan atera zen enpresendako. Orduan, ez du inork hartu bere gain obra hori horrek gelditu zuen momentuz, baina ez dakigu, hori den arrazoia edo, orain jaso dugun azken berria da, proiektu hori bera ez dela mantenduko baizik, eta proiektu berri bat egin behar dela, baina baliabide gutxiagorekin, murritzagoa, beherapenekin alegia. Eta hori da, bai, hori da, eta behaiek esan dituzten arrazoian artean, bai izan da nolabait pelota edo enpresarien aldera botatzia ez, proiektua ez da egingo, inor ez delako aurkeztu, eta nolabait eskua garbitzen dituzte horrekin, baina jakin badakigu pliego batzuk aurkezterako orduan, gobernua dela horien zorroztasuna pixka bat zehazten duena, eta benetan enpresak estutu nahi bali dituzte ere, beraien eskutan dagoela hori egitea. Eta ikusi deu, aurkeztu zituzten pliego horiek nahiko zorrotzak zirela, eta enpresarentzat ere ez dela izan erraza, ez dutelako nahi izan, baizik eta jarritako baldintzengatik. Eta aurten ez dute argitaratu esleipenik, ezta? Zer suposatzen du honek? Alde batetik, suposatzen du, nola ez, proiektuaren atzerapena, luzapena, eta gure ustez larriagoa dena, ez gauzatzeko, ez egiteko aukera edo arriskua. Eta azpimarratuko nahiko nuke ere, lehen zegoen proiektua beherapenekin edo murrizketekin, ez da proiektu baliagarri bat, izan ere gaur egun eskualdean dauden lanbide heziketa zikloekin iaia beteko litzateke orain arte zegoen proiektuak proposatzen duen eraikina. Eraikin berri hortan gehituko litzatekeen ia gauza berri bakarra litzateke eskualdeko eskaintzan eskatzen duen eta behar duen lehen sektorearekin lotutako ikasketaren bat, agroekologiarekin lotua edo.
Bestela izango lirateke gaur egungo lanbide heziketak dituen zikloak. Beraz, ez du inondik inora ikusten proiektu txikiago bat edo egitea. Eta gainera ez gara fido ikusita zer ibilbide eman duen prozesu honek, berriro proiektua egitea zer esan nahi du honek. Gibelatzea oraindik gehiago, edo agian luzapenetan ibiltzea eta bertan bera gelditzea. Hoi da, nik uste honek suposatzeura lehenengo proiektuarekiko errespetu falta handi bat, zeren aho batez eta parlamentuan ere onartutako proiektu bat nolabait ez dira ari errespetatzen, eskualdearekiko ere bidegabekeria handi bat, zeren uste dugu benetan eskualde mailan egingo den proiektu estrategiko bat dela, eta gero gure egunerokoan, azken 10 urteotan matrikula bikoiztu da, eta gure baliabideak ez dira bikoiztu, ez da gutxiagorik ere. Eskola topera dugu, zenbait desdoble egiterako orduan eta klaseak larri bilatzen ditugu, alde batetik bestera gabiltza, eta horri gehitu baita ere segurtasun arazoak, teilatuaren erorketarekin agerian gelditu zen orain dela 10 urte, baina egunerokotasunean ere lan prebentzioen sailak eginda ditu zenbait ikerketa eta gabeziak ere agerian utzi ditu. Eta horiekin borrokan edo egunerokoan gabiltza oraingo eskola honetan. Orduan, pixkat hori ere suposatzen. Bai, premiazko da lehen azpiegitura berri bat izatea, bai segurtasunagatik, espazio faltagatik, dagoen eskaintzari, matrikulazio eskaerari erantzun bat emateko. Eta nola ikusten duzu lanbide heziketaren egoera Nafarroan? Nik uste, eskualde mailan tikan hasita, matrikulazioa goraka joan dela azken urtetan, eta aurreikuspenak egin diala, eta baita ere, goranzko joera dula. Nik uste honek ere nolabait merkatuaren eskariari erantzuten diola, ez? Ikusten dugu gaur egungo merkatuan eskulan profesionalaren falta dagoela, eta nolabait gaur egungo ikasleak ere gero eta gehiago direla lanbide heziketako formazio profesional baten alde egiten dutenak. Orduan, nik uste eskualde mailan behintzat hazten ari den zerbait dela, eta estrategikoa eta apustua egin behar den arlo bat. Bai, gainera, esan beharra dago, lanbide heziketak, lanbide heziketa ikasitako ikasleen artean, ikusi besterik ez dago, eskualdean, zenbat gaur egungo enpresetako langile, enpresa jabe, merkatari, erakundetako langile diren lanbide heziketa ikasitakoak eskualdean, hori garrantzitsua da eskualdeko herriek bizirik jarraitu dezaten. Bestalde, lanbide heziketa berak ez eskualdekoak bakarrik, bilakaera handi bat izan du, orduan lanbideak ikasteko bide bat izateaz gain, gero berze goi mailako ikasketa batzuk egiteko zubiak ere baditu gaur egun. Eta garrantzitsua Nafarroan eskualdeko lanbide heziketa da bakarra eskaintza guztia 100% euskara hutsean egiten duena. Eta hori beharrezkoa da eskualdearentzat, gure hezkuntza delako euskara, eta bestetik gaur egun Iruñetik ere autobusa etortzen da ikaslez beteta, lanbide heziketa euskaraz ikastera. Beraz, eskaintza zabaltzen alda, kanpoko eskualdez gaindiko ikasleenako, eta hori, hemengo ikasleak joan beharrean kanpora ikastera, kanpotik ere etortzen alda, jendea hemen ikastera. Eta hezkuntza departamentuaren partetik gutxietsia dagoela uste duzue? Gutxietsia ez dakit dan hitza, baina nik uste behar adinako garrantzirik ez zaiola ematen.
orain gutxi ere lanbide hezkuntzako zuzendaritza ere aldatu dute edo kendu dute, eta bueno, nik uste dela egoeraren erakusle bat gehiago. Bueno, Nafarro, Europatikan edo eskatzen zuten lanbide heziketako tasen azpitikan ere badagoela Nafarroa ere esan izan da historikoki. Orduan, ez dakit danitza gutxi etxita, baina nik uste etorkizunean edo gaur egun dun garrantzia eduki beharko lukena baino, garrantzi gutxiago ematen zaiola guztiz. Eta euskarazko hezkuntzari? Historikoki egia da lanbide heziketan euskarari ez zaio garrantzirik emana izan, orain dela urte gutxi arte Nafarroan erraten zen lanbide heziketak ez zuela hizkuntza eredurik izan behar, baina, bueno, azkenean lan handi baten ondorioz lortu zen D ereduko lanbide heziketa zikloak ere izatea Nafarroan, eta horietako ziklo Iruña herrian ere badire, eta bertze eskualde batzutan, D ereduan lanbide heziketa zikloak, baina gehiengoak hemen eskualdean daude. Eta gainera hori da, hemengo eskaintza arautua bederen, oinarrizko mailak, erdi mailak, goi mailak, denak dira euskaraz D ereduan. Eta eskola berriaren arazora bueltatuta, zerbait egin duzu egoera hau salatzeko? Bueno, bai, bagabiltza eta pixkat hori da ez, urte guzti hauetan izan pandemiagatik edo pixka konfiantza bagenulako proiektua aurrera aterako zala, bueno, ez da egon gure burutan gai hau edo zeharka egonda behar bada, eta orain ikusten ari gera, mugitzen ez balimagera eta eskualdea ez balimada honen jakitun, proiektua atzeratu edo bertan bera gera daitekeela. Orduan, eskolatikan pixkanaka mugitzen hasi gera, baina argi utziz, gu eskola mailan interesatu guztien artean zati txiki bat garela. Hau eskualde mailako proiektua da eta gu gurean ari gara pixka lan pedagogiko hori egiten, herritarrei, enpresei pixkat egoeraren berri ematen, eta nolabait mugimendu hauekin edo aldarrikapen hauekin nahi dugu eskualdeak ere bere egin dezala borroka hau, benetan eskualde mailako borroka eta etorkizuna delako. Bai, orain gu batez ere gabiltza egoeraren berri ematen, eta horren jakitun dira, eta lehengo astean bildu ziren eskualdeko alkateak hezkuntza kontseilariarekin, euren artean ere bildu dira alkateak, eta nik uste ez erakundeak bakarrik, ez gizarte guztiaren gara heldu behar dugula guztion kontua delako hau. Elkarretaratze bat egin zenuten. Barkatu, ez, eta nik uste aipatu beharra dola baita ere, galdetzen digute eta baikor egoteko esperantzarik bada ez, orain arte, gelditu dute proiektua, ekonomikoki nolabait egoera honean egondanean gobernua eta Europatikan ere funtsak iritsi direnean. Egoera hontan proiektuan aurrera pausorik ez bada eman, etorkizunean zeinetan murrizketak datozela igarri duten eta egia esan orain ez balimada egiten, etorkizun baten gu ez gara baikor, non eta gainera planteatu diguten berapenekin egingo dela berrikusketa bat, eta ikusita orain arte gobernu honek ze jarrera izan duen. Horregatik beharra dago laster egiteko, ez? Bai, guk hala usten dugu. Bai. Eta orain zer daukazue pentsatua egiteko, mobilizatzen jarraituko zarete? Bai, orain, asteartean bertan dugu hezkuntzako greba eta guk bat egingo dugu greba horrekin eta gure aldarrikapenak ere bertan aldarrikatu eta helaraziko ditugu.
lanbide heziketa mailan, lanbide heziketa ere lehen aipatu dugunatik uste dugu gutxietsita egon dela urtetan, eta gero eskualde mailara ekarrita, proiektu honi gertatu zaion guztia ere bertara eman nahiko genuke. Eta datozen egunetan, nik uste hortan gabiltzala pixkat bildu, proiektu hau aurrera ateratzeko arrazoi hori, hau da batasuna, eskualde mailako batasun hori lortu berriz ere, eta ikus dezatela eskualde hau fuerte dagoela, sinisten duela proiektu hontan. Eta behar duela proiektua, beraz, lortu arte, aintzinera ateratzea. Bueno, Amaia Joritzi, ez dago galdera gehiagorik, ez dakit elkarrizketa bukatzeko zerbait gehiago komentatu nahi duzuen? Bueno, eskertzen dela holako aukerak ematia, gure egoera azaltzeko, gure ikuspuntua, eta guk lanian jarraituko deula, ez da, lan pedagogiko hori edo transmisio lan hori egiten behintzat. Eta gure leloa dela eskualdeko lanbide heziketa eskola berria orain. Esaldi hortako hitz guztiak dire garrantzitsuak. Eskualdeako lanbide heziketa beharra dago, premia dago, ez gara eraikin dagoen azpiegitura zaharkitua dago, txikiegia da, sakabanatuta gaude, matrikulazioa goruntzoa, beraz premia bere bizikoa da, beraz orain behar da proiektuaren atzerapen bat ez da onartzekoa. Bueno, mila esker zuei eta ea lortzen duzuen ahalik eta lasterren eskola berri hori. Mila esker. Mila esker zuei. Eskerrik asko. Agur. Jo. Vale. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, giro oso epela nagusituko da. Hego haizea ibiliko da, tarteka xamar, eta temperatura kantauri isurialdean 25 gradu ingurura irits daiteke, 20 gradu ingurura hegoaldean. Zeruan hodei gutxi agertuko da, arratsaldetik aurrera erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak ugarituko dira, eta gauean zerua lainotuta geratuko da. Ez da baztertzen azken orduetan mendebaldean euri pixka bat egitea. Ostiralean fronte hotz aktibo batek lurraldea zeharkatuko du eta eguraldia goitik behera aldatuko da. Goizean goizetik zerua oso hodeitsu agertuko da eta denean egingo du euria, erruz hainbat lekuetan. Ez da baztertzen ekaitzak jo dezakeenik. Arratsaldetik aurrera hegoaldean atertzen hasiko da eta iparraldean zaparradak tartekatuagoak izango dira. Mendebal ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, bolada gogorrekin kostaldean eta temperatura asko jaitsiko da. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain itsaso bakedanorekin gaude, Nafarroako IESaren aurkako batzordetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Bai, ongi eskerrik asko, gonbidapena egiteagatik. Zuri onera etortzeagatik. Bueno, urriaren 20an, GIB probaren aurkako nazioarteko eguna ospatu zen, ezta? Bai, hori da. Eta, bueno, horrekin sartu baino lehen, kontatu duzu pixkat batzordearen inguruan, noiz sortu zen hau, zergatik? Bai, 1987an, bai, gizarte lana ikasten ari ziren hainbat ikasle eta irakasleen artean, ikusi zuten, ez, Nafarroan nahiko egoera epidemikoa zegoela, ez, edo, bueno, hainbat kasu zeudela gizaren immuneskasiaren birusarekin, ez, gibarekin, eta orduan, erabaki zuten zerbait egin behar zela, ez, eta orduan, esandako ikasle eta irakasle horiekin, martxan jarri zuten lehenengo sedea, ez? Lehenengo sedea Txantre auzoan jarri zuten, eta gero ja bai, Kaldereria kalean Aldezarrera, ez? Eta geroztik ja Aldezarretik ez gara mugitu, eta pasaira urteak, jende asko pasa da, langile asko pasa gara bertatik, eta gure egunerokoa esango nuke, pertsona hauen arreta, zaintza eta baita ere ez, gaixotasun honen edo egoera honen
bueno, nolabait ere ez, plazaratzea, kaletara ateratzea, ez, aipatu duzun bezala, eta batez ere hezkuntza egitea, ez, da gure egitekorik handiena. Eta urte hauetan zer aldatu da edo zer ez da aldatu? Bai, bueno, egia da, nik garaio horietan jaio gabe nengoela, orduan dakidan guztia da kontatu diatelako, ez, baina batez ere, bueno, ez, heroina kontsumitzen zuten pertsonen artean birusa transmititzea erraza zela, ze azkenean ez, jeringiak elkarren artean partekatzen zituzten, eta orduan transmisio hori errezagoa zen, eta orduan bilakaera hori gero, bueno, nabarmena izan da, ez? Gaur egun igual, badaude oraindik ere ez, heroina kontsumitzaileak direnak, edo beste sustantzia edo droga batzuk hartzen dituztenak, baina egia da, bilakaera handia ere eman dela, gaur egun, sexu bidez transmititu daitezkelako, ez? Edo birus hau ere, praktika arriskutsuetan, batez ere ez, koitoan edo sexuanalean edo transmititu daitekelako. Baita ere noski ez, jirengileak konpartitzeagatik, baina esango nuke ere, bueno, ez, sexu bidezko praktiketan ere, bueno, egoera hau ere eman daitekela, ez. Eta nola funtzionatzen du batzordeak, nola da zuen eguneroko lana? Bueno, talde ezberdinetan eta programa ezberdinetan banatuta gaude, ez? Eta egunerokoan, bueno, batez ere, esango nuke ez, burokrazia handia dagoela gaur egun, ez? Diru laguntza batzuk jasotzen ditugu, eta orduan, diru laguntzaiek egin, memoriak egin, justifikazioak egin, ez? Gero, etortzen diren erabiltzaileei arreta ematea, arreta sexologikoa, aholkularitza sexologikoa, ez? Eta batez ere, egunerokoan ere dituzten beharrak asetzea, ez? Esango nuke, egia da, gure batzordean edo gure erakundean ditugun erabiltzaile gehienak, igual, ez, arriskua izan dezakete, ez, pobrezi batera edo baliabide eskasak dituztela, ez denak, baina bai, populazio bat ere hor dago, eta orduan laguntzen diegu egunerokoko gauzekin, zer dakit, osasun etxean hitzordu bat baldin badute, haiekin joatea, edo etorkinak baldin badira eta hizkuntzaz badute kontrolatzen, haiekin ere, ez dakit, jasotzen dutenean eskutitz bat, eta itzultzaile lanak egiten ditugu, hau da nolabait ere gure lana oso variopintoa dela esango nuke, eta egunerokoan gaude horretan, ez? Egia da gero, hainbat erakundeekin ere elkarlanak ditugula, eta orduan zentzu horretan elkarlan horietan aholkularitza sexologikoa eta ere formazioak eskaintzen ditugula, ez? Nolabait ere, estigma hau apurtze aldera, ez? Behintzat hori da gure helburuetako bat. Eta nola elkartzen duzu edo nola eramaten duzu elkartea edo batzordea herritarrei? Bueno, alde batetik, alde zarrean gaude, Karmen kalean gaude, orduan egia da ez, kalean gaudela, eta gure lokala eskaloi bat igo behar dela bakarrik, eskaloi eta arranbabe bat ere dago ez, baina nolabait ere kalean gaudela ez, lehenengo solairuan gaudela, eta lehenengo solairuan ez, kale bertan gaudela, eta orduan horrek ja kalearen ondoan gaude, ateak zabalik ditugu, orduan nolabait ere errazea da gure erakundean sartzea, ez? Material preventiboa erosteko ere bai, aukera dago, ez? Eta orduan, erraza da zentzu horretan, eta gero, aipatu duzun bezala, kaleratera ginen astelehen honetan, ez? Igandean ospatu zelako gibaren probaren nazioarteko eguna, froga barkatu, eta orduan, frogak egiteko aukera egon zen, ez? Igandea zen nazioarteko eguna, esaten duen bezala, baina astelehenean atera ginen kaleetara. Goizean Carlos Hirugarrenaren etorbidean egon ginen, eta arratsaldean aldiz Mercaderes kalean, ez? Eta orduan hor, gure karpa, gure material preventiboa eraman genuen, informazioa, folletoak eta hartzeko aukera egon zen, eta baitaren nolabait ere, interesa zuten hoiekin, hitz egiteko aukera izan genuen modu anonimoan eta konfidentzialtasuna mantenduz, eta batzuen kasuan erabaki zuten froga azkarra egitea, ez? Eta zer moduz harrera jendea gerturatzen zen? Bai, egia da, ez, gai honekin nahiko, alde batetik sexualitatea tabua dela, ez, esan beharra dago, eta orduan kostatzen zaigula, ez, gizartean gai hauei buruz hitz egitea, ez. Baina egia da, harrera ona izan genuela, ez, azkenean kalean gaude, jendea hurbiltzen zen, eta igual errexeagoa da kalean karpa baten azpian jartzea, eta nolabait ere hor ditudan galderak edo kezkak argitzeko aukera,
oso interesantea izan daiteke, eta bide batez hor ginela, eta arduan horrek gauzak errazten ditu, ez? Naiz eta elkartea ere eskura dagoen, edo hori uste dut behintzat, ez? Edo hori uste dugu elkartetik, kalean ere beste ez dakit nola esan, beste erraztasun bat ematen duela esango nuke, ez? Eta historikoki gai hau aurre iritziz betea dagoela esango zenuke? Bai, egia da ez, orokorrean aipatu duen bezala sexua gaia tabua da gaur egunez, kostatzen zaigu eskolan, institutoetan, gure lagunekin hitz egitea, egia da igual, ez, intimitatea dugun lagunekin edo kuadriakoekin, igual ez zaigula kostatzen, baina normalean ez gatoz lanera eta esaten dugu larrutan atzo egon ginela, ez, edo zer dakit, igual eskontzera zoazela igual errexagoa da, ez? Ospakizun batekin lotuta, baina orokorrean gure praktikei buruz ez dugu hitz egiten, ez? Atzo nire bikotari masturbatu nion, edo zer dakit musu bat eman nion elkarri, edo amante bat daukat, edo ez dakit, gauza buruz ez dira hitz egiten, ez? Eta are gehiago gaixotasunekin edo virusekin ere lotuta dagoenean, ez? Normalean, sexu bidezko praktikak, barkatu esango dut ongi, sexu bidez egiten diren praktikak eta gaixotasunak daudenean tartean, ez dugu komentatzen. Orokorrean ere, nolabait ere, osasuna norbaiten intimitatea delako, ez? Norberanen intimitatea da, eta orduan, normalean gauza buruz ez dira hitz egiten, eta ari gehiago sexuarekin lotuta dagoenean, ez? Edo gaixotasunekin, eta IES-aren, ez gibarekin bakarrik baizik, eta IES-aren estigma handiarekin, ez? Eta nolakoa da froga azkarra, zertan datza? Bai, froga oso errexea da, pintzel bat bezalakoa da, orduan alde batetik bestera egin behar da hortzen eta ezpainen artean, bai, horrela egiten da, eta baita ere betik, orduan listuarekin nahikoa da froga hori egiteko. Egia da dela froga azkarra, eta orduan gero bote batean sartzen da, eta COVID-aren testa bezala edo haurdunaldiko testak bezala, bai, horrelako test moduko bat da, eta orduan hor zuzenean emaitza 15-20 minututan izan dezakegu hori positiboa edo negatiboa baldin bada, ez? GIP gaixotasunaren inguruan ari gara, baina zer da? Bale, GIPa da giza immunoeskasiaren birusa, bai? Orduan, birusak nolabait ere birusa hartzen dugu edo harrapatzen dugu edo harrapatzen dute, ez? Eta orduan gero gaixotasuna bai dela IESa, ez? Edo gazteleraz SIDA dena, ez? Normalean birusak, klaro, zer gertatzen da, gure gorputzak egiten duena da, ea esango da nongi, ze normalean gauza teknikoak dira eta gazteleraz, ez, ohitua nago esatera, baina egia da IESak nolabait ere birusa dela eta IESa aldiz nolabait ere gaixotasuna. Zer gertatzen da, virus honek egiten duena da, gure defentsak nolabait ere defentsen kontra joan, eta orduan egiten duena da, immunodefizientzia jeitsi egiten du, ez? Orduan, horrek esan nahi du defentsak ditugula oso basu. Ez dakit ongi azaldu nahi zen, baina egiten duena da, defentsen kontra egiten du, eta orduan nolabait ere, borroka handia dago, ze defentsek nahi dute nolabait ere honen aurka egin, ez? Baina hau kontrara doa. Orduan, dena hau ni ez naiz medikua, sexologoa naiz, eta medikua edo erizainek edo osasun etxeetan edo osasun gintzan dabiltzan profesionalei, agian konbeni da galdera hau egitez, segurazki beste galdera hau erantzungo lukeete askoz ere teknikoagoa. Nik behintzat horrela ulertzen dut. Izango litzateke pixkat IESaren aurreko fasea bezala? Bai, egia da ez, gainera ez dut aipatu, baina proba azkar horrekin gure gorputzak ez du detektatzen IESa dugun edo ez. Ez du detektatzen ea gaixotasuna dugun edo ez. Baizik eta detektatzen du ea antigorputzak ditugun. Horrek esan nahi du antigorputzak baldin badaude, segurazki birusa izango dugula, ez? Eta lehenengo fase honetarako badago erremediorik? Erremediorik nola ekidin diozu? Bai, nola ekidin? Bai, gauzasko ditugu ekiditeko. Alde batetik, sexu hezkuntza, ez? Uste dut oso importantea dela, eta nik uste azpimarratzeko zerbait dela, sexu hezkuntzaren eskasia gaur egun oso handia dela, oso eskasa dela, ez? Orduan,
Egia da gero eta erakunde gehiago, gero eta instituzio gehiago, gero eta udal gehiago apostua egiten dute, ez? Argi eta garbi dago, instituto, eskola, guraso elkarte, ez? Gero eta formazio gehiago dutela honen inguruan, edo eskatzen dutela, ez? Eta hor, adituak garen pertsonei zuzentzen direla, eta orduan ikastaroak, tailerrak edo denalakoak, ez? Edo gure erakundetara noski hurbiltzen direla, eta orduan sexu hezkuntza hori ere egiteko aukera dago, ez? Beste alde batetik esango nuke ere, ez dela berdin arriskuko praktika bat izatea edo arriskurik gabeko praktika bat izatea. Musu bat ematea, hortz eskuila konpartitzea, zer dakit, sardezka konpartitzea, horrek ez du arriskurik. Baina aldiz, koitoa praktikatzen baldin badut pertsona batekin, edo ez dakit, sexu orala praktikatzen baldin badut, agian arrisku gehiago daiteke, ez? Orduan, hor dira prebentzio neurri horiek erabiltzearen arrazoi nagusia, ez? Kondoiaren erabilera, bai kanpoko kondoia, bai barruko kondoia, ez? Uste dut, importantea dela hau esatea, ze batzuetan uste dugu, igual, konfiantza dugun horiekin, ez? Demagun hasten naizela bikote batekin, bikote berri bat, eta orduan ja, hemendik hilabete batzutara, bikote gara, eta orduan, konfiantza dugunez, baina prebentzio neurriak ez ditugu erabiltzen, ez? Antisorgaioak ez ditugu erabiltzen, eta klaro, horre ere, ez, oraindik ere, gertatzen dira, igual, uste dugulako, horrelako kasua gertatzen direla, esan nahi dut, uste dugulako konfiantza dugula pertsona honekin, eta berak ez duela ezer, nik ez duela ezer, baina gero sorpresak etortzen dira, eta sorpresak ez dira bat ere onak, ez? Zoritxarrez, gaixotasun edo diagnostiko baten aurrean gaude, ez? Eta froga egiten baldin badute biak, gero ja suposatzen da ez dutela izan behar deus eta dutela konfiantza hori izan beste pertsona. Bai eta ez, azkenean froga honek detektatzen duena da ea antigorputzak dituen, baina detektatzen du froga honek praktika arriskutsu horren, esango dut hobe, praktika arriskutsu hori demagun egin baldin badugu larun batean, edo astelen batean, berdin zait, detektatuko ditu antigorputz horiek hemendik 3 hilabete barru. Orduan, klaro, guztiz ez da fidagarria, ez? Orduan, zer da komeni? Praktika arriskutsuak ez izatea, hori alde batetik, eta praktika arriskutsuak izan baldin baditut, frogak egitea. Odol analiziaren bitartez, hori edo zein osasun etxeetan egin daitekena, gure mediku edo gure osasun etxeko ekipoarekin, diotez, erizainarekin, eta prebentzio neurrien erabilera azpimarratzekoa da. Bai, ze bestela hor dago arriskua, ez? Eta are gehiago, praktikak ere badaudela beste hainbat praktika mota arriskua ez daukatenak. Eta batzuetan hasten zaizkigu, ez? Musuak, masturbazioak, laztanak, besarkadak, ez? Eta orduan, batzuetan ematen du ez, koitozentrismoaren baitan bizi garela, baina ez da praktika bakarra, ez onena, ez agian egokiena gauza hauetarako, ez? Eta behin hartuta, badago sendatzekorik? Behin hartuta, karo, hartzeko, igual aipatu behar da, ez? Hartzeko moduak izan daitezkela hori sexu bidezko praktika hauetan, aipatzen dituan hauetan, edo baita ere gerta daiteke nire ama birusa baldin badauka eta sida baldin badauka, ez? IESa baldin badauka, besan da, ni ja IESarekin jaio naitekela, ez? Orduan, hau da, ni nola gaixotzen naizen edo, bi modu hauetan, ez? Izan daiteke. Orduan, klaro, baina, orokorrena da, aipatzen dudan bigarren hau, sexu bidezko transmisioaren bidez, ematen diren praktika ez osasuntsu hauetan, ez? Eta orduan, edo arriskutsuak diren hauetan, ez? Eta orduan, galdetu didazunaren arira, ea sendatzekorik dagoen, berez birusa gure gorputzean dago, eta ez da katarro bat bezala eta badoala, ez? Birusa gure baitan egongo da, eta horrekin bizi egin beharko dugu, ez? Egia da, duela urte batzuetan, ez? Eta adibidez, hori IESaren aurkako elkartea sortu zenean, karo, diagnostiko bat tenatzean, heriotza zetorrela, ez? Eta gaur egun, zorionez, hori aldatu da, ez? Eta gaur egun, beste gaixo kroniko batzuen antzera bizi daitezke, ez? Pertsona hauek. Eta hori uste dut importantea dela, hain zuzen ere, estigma honekin bukatzeko, ez?
gaur egun gaixo hauek, eta hau bai, medikuntzara jo beharko genukela zen motatako botikak hartzen dituzten, edo zeintzuk diren haien tratamenduak, baina orokorrean esango nuke oso tratamendu, adjektiboa bat jartzeagatik esango nuke eramangarria dela, eta orduan bizi kalitate hobetze aldera jasotzen dituztela tratamendu hauek. Garai batean diagnostikoa jasota batzuetan 6 hilabeteko bizi itxaropena ematen zutela medikuntzatik, baina gaur egun ez da horrela, urteak eta urteak bizi daitezke, eta are gehiago beste gaixotasun batekin alderatuta urtantzekoak izan daitezke. Bueno, hau ez dakit jakingo duzun, baina berez nondik datorri esa? Ze, klaro, ni baldin badaukat eta gero pasatzen dut zuri, baina, klaro, ni hartu behar izan dut nonbaitetik, ez? Hori da, hau kate bat da. Amaitu gabeko kate bat da. Horregatik da, hain zuzen ere, prebentzio neurrien erabileraren azpimarratzea hau, eta nire behin da berriz, hontan hau esaten dudala, ez? Ze kate bat da, orduan, kate hori moztu behar da. Eta nola moztu dezakegu? Frogekin. Frogekin, eta dakidanean nik gaixotasun hau dudala. Kalkulatzen da, estatu mailan, biztanleriaren 20%ak infekzioa duela, infekzioa dauka, baina ez daki. Orduan, klaro, guk izan dezakegu, eta ez badakigu, arriskuko praktikak izan ditzazkegu edo ez, baina, klaro, hor, emaitzak hor daude, ez? Nik ez badakit, katea behin da berriz errepikatuko da, eta kate hau amaigabe izango da, baina aldiz nik baldin badakit, birusa daukadala, errazago izango da neurriak hartzea, ez? Eta noiz, ezakit, sortzen dira efektuak edo, nik baldin badaukat, nola jakingo dut, ez baldin badut egiten proba? Batzuetan, gaixo batzuen kasuan, ez dakite. Ez dakite inoiz? Batzuetan beste batzuetan ez, eta hau, medikuntzako aditu batek erantzun beharko luke galdera, hau pertsona argi eta garbi dago pertsona bakoitza gure gorputza, dugula edo bagarela, gorputza, eta gaixotasun baten aurrean zure gorputza modu batean erantzun dezake, eta nire gorputzak beste modu batean erantzun dezake, Eta nik uste hau ere importantea dela azpimarratzea, Ze batzuetan heriotz sententzia bat zen duela urte batzuetan, baina gero orain entorren ere entzuten podcast bat eta esaten zuen, nik diagnostikoa honen arira, nik diagnostikoa jaso nuenean 6 hilabeteko bizi itxaropena ematen zidaten, eta pasa ziren 6 hilabeteak, eta urte bete, eta 2 urte, eta 10 urte pasa dira, eta oraindik hemen nago, Orduan, nolabait ere hori kontatzen zuen bere garaian, duela 80. hamarkadan edo, Gaur egun hori ez da horrela, bizitxaropena oso altua da, eta lehen aipatu dudan bezala, beste gaixotasun kroniko bat izango balitz bezala da. Eta gai honekiko jakintasuna nola ikusten duzu? Hobera joan da? Diozu jakintza teknikoa edo? Bai, edo gizartean, orokorrean, ze kontzientzia dago honen inguruan? Oso eskasa, oso urria dela esango nuke, bai. Are gehiago, segurazki askok ezagutuko dugu gure inguruan IESa edo giba duen pertsona bat, baina ez dugu kontatuko. Edo igual ez dugu ezagutzen, Eta hori ere argi utzi behar da, baina zergatik ez dugu ezagutzen, bagian kontatzen ez dutelako, Eta, klaro, beldurra ematen du, Eta batzuen kasuan ez dute kontatzen, ez da ingurukoei, ez da familikoei, ez da berdin izatea COVID-a harrapatu dut, edo ez dakit, herpes bat harrapatu dut, edo katarro bat daukat. Ez da, Baina honekin ere, estigma honekin, uste dut, ez borrokatu egin behar dela, eta, beste, ez dakit, beste gaixotasun bat bezala da, Egia da, sexu bidezko beste gaixotasunak badaudela, transmisio sexu bidez transmititu daitezken gaixotasunak daudela, Klamidiak, sifilisa, hepatitis B eta horrelakoak, baina egia da, IESak nik uste gizarte mailan beldur gehien ematen digun gaixotasuna dela, baina badira beste batzuk, Edo minbizia, edo zer dakit, gure gizartean ezin gara isolaturik bizi eta ezin gara neutroki bizi, virusak denbora guztian daude, eta gure artean ere bai, Egia da, virus hau ezin dugula horrela harrapatu, eskua hartu eta, eta, zein virus, baina esan nahi dut, hau,
kontaktuarekin, intimitatearekin lotuta dagoen birusa bat da, ez? Eta gazteen kasuan, ez dutela gaixotasun honen azkundea bizi, nola ikusten duzu kontzientzia, prebentzio neurriak erabiltzen dituzte, ez? Ni ez naiz gai esateko gazteon artean prebentzio neurriak erabiltzen dituzten edo ez. Gazte oso osasuntsu, arduratsu, gazte talde, bai, asko ezagutzen ditut, oso arduratsuak direnak eta benetan bere osasuna bermatzen dute eta beren osasuna zaintzen dute, eta beste gazte batzuen artean, ez, baina agian, igual, sexu hezkuntza falta delako, ez. Eta ematen du, nik ez dute zer, edo nik ez dute zer transmitituko, edo ez dute zer hartuko, ez. Eta igual ez, baina igual bai. Bueno, Itxaso, jaz dago galdera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo 2024ko balorazio bat egin? Oraindik goiz da, 2024ko balorazio bat egiteko, ez? Egia da Nafarroako gobernutik, ez? Eta osasun bideatik, eta esango dut Instituto de Salud Publikatik, ez dakit euskaraz nola den, baina ez departamentutik, eta egia da 2024ko informa oraindik ez dela atera, urtea bukatu ez delako, hain zuzen ere, baina bai 2023ko datuak ditugula, ez, eta adibidez gure Nafarroan, gure komunitatean, klamidien gorakada nabarmena izan zen, 2023an, ez. Egia da, klamidiak beste sexu bidezko transmisio bidez ere transmititzen den gaixotasun badela, baina, ez da IES-aren parekoa, ez. Eta egia da, bai, klamidiak hartu ditzazket, baina sendatu naiteke nola baitere, ez. Eta zergatik daude klamidia hauen edo datuak zergatik diran altuak? Proba asko egiten direlako, ez. Froga hauek ere emakume gazteen artean errebisio ginekologiko bat egiten digutenean, automatikoki egiten diguten froga bat delako, okerrez banago, ez, eta orduan, nola baitere datuak hor daude, baina froga gehiago egiten direlako hain zuzen ere, ez. Eta uste dut osasungintzatik eta kasirretatik, eta kasirrak dira sexualitatea eta lantzeko osasun bideak duen, ez, garai batean emakumentzako arreta zentroak zirenak, ez, gaur egun dira osasun sexualari arreta ematen duten zentroak, hor lan handia egiten dute, eta nik uste hor ere azpimarratzekoa dela, ez. Eta, esan dudana, sexu hezkuntza beharrezkoa dela, esango nuke urgentea dela, eta sexologoen usteetan hori dugu, eta hori da gure egunerokoaren lan handia, dedikatzen diogu sexu hezkuntzari, hitzaldiei, gaia hitz egiteari, eta nolabait ere gure osasuna bermatzen dugu beste gauza askoren artean, hortza garbitzeko, higienea, zergatik ez gure sexualitatean eta gure intimitateetan, ez? Bueno, Itxaso, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta hori azpimarratzen dugu prebentzio neurrien erabilera, eta hezkuntza ere beharrezkoa dela gai hauetan. Hori da, bai, mila esker zuei, gonbidapena egiteagatik, eta behintzat bozgoragailu honen bitartez, IES-aren nolabait ere estigma hau apurtzen saiatzeagatik. Mila esker, ondo segi. Bai, berdin. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo bukatu eguna, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.